Hori Bilboko ez da, ez? Zaupolitiago, hau Zubietako mapa da. Zubietako baserrien mapa. Baserrien mapa. Baserrien, auzoen da, bai, baserrien mapa. Horra azaltzen dira Zubietako baserri guztiak. Guztiak Baita borda daude? batzuk ere, bai. Hor lana da, orduan. Lan polite, bai. Eta mendiko bota batzuk, bai, jarri eta ibiltzea, Bai, tokatzen bai. da. Ero, han Zubietako tabernan kafetxo bat hartu eta derrona bialtzen duzu, gaur egun nola ibiltzen zaite. Hala balitz, ez. Olako gauzak normalean etxen bertan egin ditezke. Baina gero ara joan beharra da, oinez. Ibili behar da, bidetatik, gainekoan, ez dut eustarako balio. Etxetik egin diteke, gaur egun sartzen za Googleen, segurako mapak daude. Google Maps eta hangoitik eta... Ez du balio. Ara joan beharra dago. Bide asko ez dira ikusten ba, Google Mapsen. Ez. Ez da ikusten. Zu menditan da ibili zara, baiet? Bai. Eta zuen inguruetan behatzetan. Eta badia beste tresna batzuk, Wikilog eta holakotan, pues, igual informazio gehiago atera diteke, baina ez, oberena da patxadaz egin, informazioa patxadaz hartu, poliki, baserri guztitara joan, galdetu, ikusi jendean nola joaten den, zeren igual bi bide baino gehiago badira, eta igual denak ez dira komeni, orduan zehaztu behar da, saltxa bat dago. Bueno, orduan lehen metroekin hasi gara, baina, metro baserri, hola, deitu beharko benioke, zuen proiektu Bai, horrela izendatu dute, lehenbiziko mapa, hemen da, hori leitzekoa da. Bai? Eta bai, itxura ikusten duzuen arabera, hau, edozein hiriburutako metro geltokian sartu, eta... Bai. Ez, geltokien holako mapa bat ematen du, ez? Inoiz metro baten ez bazara izan du, normalen hau arrotza ingo zaizu. Ez duzu deusa entendituko. Arrasto gehiagi eta aztoratu ingo zara pixkoat. Baina metro baten ibilita badakizu zenbat geltoki, zenbat linea dauden, eta nola baiteko logika egon behar dela mapa baten zuk nahi duzun informazioa eskuratzeko. Hau da gauz, bera, logika berdina. Hau izan lehena, Leitzan. Eta, karo, izen hori jarri genuen, Leitza baserriak. Izen horrekin gelditu da, metro baserri. Bueno, metro baserrio, nondik etorri zan beharra hau, ero ideia hau, ero... Beharra, bai. Beharra. Beharra edo ideia. Bai. Nola sortu zen? Hau dena die apunteak. Bai. Zuk goratzen za estudiatzea eta joaten zinenen. Aspaldi, bai. Bai, egingo zenitun laurpenak edo eskematxoak. Bai. Hau da, azken finen, baserrik eta auzoen eskematxo bat. Bere garaian udaletxean laguntza eskatu zigoten, Jose Miguel Elosegi eta bioi. Hori izan dudan nire irakaslea, mapa gintzan eta horrelako saltxak egiten. Orduan, gure lana zen, baserri guztien izenak eta kokapenak eta egitura hori nolabaite zehaztea. Udaletxeko asmoa zen, gero seinalizatzea. Orduan, klaro, egunero joaten ginen, paseo bat obeste egiten ginen, auzo bat hartu eta baserri guztitara, banan, guztitara. Nien nahiz oso metodikoa, baina Elosegi jauna, bai. Eskerrak, ez? Eskerra, bai, oso zientifiko da alde hortatik. Orduan, baserri guztitara llegatu, baserren izena galdetu, ze bidea zena proposena llegatzeko ere zehaztu. Eta ni hor... Claro, horre bide bakarra garri duzu, ez? Azken hori bertan jodeko, ez? Garai baten baserritara, hola, errepiderik ez zegoenen, bazien bide asko, ara llegatzeko. Zaldi gainean, gurdikin, baina ja errepideak egin zirenetik, ja normalen bide nagusi bakarra izaten da. Orduan, Elosegi hortan, ibiltzen zen bitartean ni azpiko mailan azpin, ibiltzen eskematxoak idazten. Eta ez nahazteko kolore bat ematen nion, auzo bakoitzari. Eta gero, karo, auzo guztia juntatu zienen norri baten gainen, begitara jotzen zuen. Eta horre ikusten zen metro mapa bat ikusten zela, berez. Nik ikusten zen, metro mapa bat. Orduan, hasi nintzen ordenadorekin pixkoa txukuntzen, forma politagoa ematen. Aurrenok asmoa etzan, hola metro itxura hori ematen, ez? Hasieran zan, baserriak eta... Señalizatzeko, berze zenbat seinale beharko ziren, zenbat bider gurutze bat ziren, eta horren arabera, guk antolatuko ginen, zenbat seinale izango ziren, da non kokatu beharko ziren, nora begira. Karo, apunte bat behar zen, eskematxo bat. Hau da eskema. Hau da eskemaren bersio aktualizatu, ez? Ja txukun eginda, diseño programa batekin, ja lerro guzti kolore bat eman, zabalera bat, eta ja txukuntasun gehiago. Karo, dena ordenatzen duzunen, biztan da, segituen topatzen duzula baserria.
Eta gainera behian aurkibide moduko bat jartzen badiozu, pues ja, segitun, alako kuadrantean dago alako baserrie. Pun, eta kolorekin badakizu ze auzo den, nondik joan behar den. Eta karo, ikusi ginen, gehien bat, medikuek eta ari zirela eskatzen horrelako eskematxo bat. Zehar azkenean, ambulantzikin da ibiltzen diena, gero, bai, porque medikoa leitzagoa da, ez da problema ondirik izaten, baina urgentzitan gehienetan ez dira leitzarrak izaten. Tokatzen zaila alako baserri batera joan behar izatea. Bai. Eta gero baserri espalden bakizu nonden, joan galdetzera. Claro. Tokakizu mendian askotan, zozo lehin topatzen, galdetzeko. Paulako mapa batekin nik uste lan hori aurreztu intzaiela, edo erreztu intzaiela. Gero transportistak ere hor badira. Bai. Erotuta biltzen dira, bakizu pakete batekin obestekin nola biltzen dien dena erotuta. Gaur normalean... Denboraz ez dut alarri. GPS-ekin eta esan asko erreztu zai, Ez da berdina. Ez bai da berdina. Hor ikusiko dituzu baserri asko badiela, hor GPS-ari begira oso gertu daudela. Baina bide oso diferenteta dion berra da. Igual bide daude bat abesten paren, eta erdin bada erreka bat, hor ez da biderik. Orduan ez da bakarriak etean nonden, baizik eta nondik joaten den. Hor da okoska. Nik uste hori indula horren, ez dakit, horrek eman dio hartu duen importantzia. Importantzia hartu, azkenean, zuei kopiatu, beste herri batzuetatik, kopiatu ni naiz. Ni naiz lehenbizikoa kopiatzen nahitu nahizena. Eskatu dizuete, beste bestatzu egiteko? Bai, hasi ginen leitzakin, gero Aresora joan ginen, Areso herritikiagoa da, leitzan ondoan dago, 300 biztanle. Zapatardi? Bira, ez dakit baino esango izote, Leitza, Areso, Goizu eta Tarano tartean, gaur egun izango die 9.000 ardi. Eta biztanlek horren erdia. Gutxio. Gero Aresora pasatu ginen, eta ondoren Zubieta etorri zen. Hau da, Zubieta bestea da Areso. Eta gero Goizuetan ere, Iñaki Etxeberria, bertako gazte bat ere, animatu zen eta intzun Goizuetakoa. Eta okerrez ba naiz, oain Laizter hasiko da Aranokoa egiten. Aranokoa askarrago, ez? Nola? Aranokoa, txikiagoa. Bera Goizuetarra da, ez da Aranokoa, kostatuko zaio. Bai, zeren joan berra da, galdetu berda. Bai. Arano ezautzen ez duzuen entzako, da Nafarroko herri bakarra itxaso ikusten dana, ez? Okerrez ba nago. Leitzetik ere ikusten da, Menditik. Menditik. Baina herriti bertatik Aranotik bakarrik. Pues izan ditek, Uste dala herri bakarra Nafarrokoa itxaso ikusten dara. Berazte ongi. Joan beharko dugu. Hori Aitorrek, bai ez Aitor? Bai ez, Goizuetako da bera eta horre jakingo dugu baino beto. Mapa hau gero norentzako dago, nahi dut esan turismo buleoa, herrian badago aukera mapa hau lortzeko, herritarrek, Leitzakoa bada taberna baten ampliazioa handi bat, metro eta erdiko ampliazioa, bistan. Gero gainera, hemen ez dakit baden, ikusten ote den, baina badu QR bat, eta taberna hartara joaten dena hemen ez dago. QR horren bitartez telefona deskargatu diteke mapa. Deskargatu diteke azkenengo aktualizazioa. Hau ja, honek izango ditu 3 bat urte, baina badi aktualizazio batzuk. Etxe berriak egin dira. Horrei telefonoan izatea badago? Bai, dutik gabe. QR-en bitartez lortu diteke. Edo bestela, Flickrren, Flickr ez dakit ezagutzen duzun, da interneten argazkiak biltzeko web horri bat, nola YouTubeen bideoa gordetzen dien, modu hortara, baino argazkikin Flickr du izena. Non baiten nahi baduzu, gero idatziko dugu Flickr. Hortan sartu eta jarri Leitza metro, Zubieta metro, seitun ikusten da.